Berako ez gara pilota lekutik, arratsalde hon dizuela, Ados pilotaren YouTubeko kanalaren ikusentzule eta pilota zalezareten guztioi. Gaurkoan bi partida osaturiko jaialdia hartuko du ez gara pilota leku honek, lehendabizikoa Ados pilotaren promozio txapelketaren bigarren jardunaldikoa izango da, bigarrena maila nagusiko txapelketaren 5. jardunaldiko partida. Hasteko eta bain promozio mailan gorriz hariko dira Leire Oskoz eta Janire Sotil, eta haien aurka Nagore Galeano eta Alejandra Perez hariko dira elastiko zuri, baina gerriko urdindunarekin. Eta partida horren ostean maila nagusiko 5. jardunaldiari dagokion horretan Jera Iturriaga eta Oian Orbegozok jardungo dute gorriz, Naroa Etxekolonearen eta Ane Mendibururen aurka. Eta gaurko partida honetako lehen partida honetako lau protagonisten datuak eta aipatu beharreko kontuak esaten hasi aurretik, zuzenketa txikitxo bat egin beharra daukat. Atzoko sopuertako emankizunean sailkapenetan errakuntza txiki bat izan bainuen, eta gaur jada zuzenduta ekarri ditut bi txapelketetako sailkapenak. Maila nagusian honelaxe dago sailkapena, 2 punturekin Zabaleta eta Zabala dira sailkapen buru, puntu banarekin Aldaregia, Ruiz de Larramendi, Ruiz de Infante, Leire Galeano, Arrieta Mujika eta Iturriaga Orbegozo bikotea gaude, eta punturik gabe orain arte Barrojal eta Agirre eta Etxekolonea eta Mendiburu. Gaurko jardunaldian Iturriagak eta Orbegozok 2. puntua lortzeko aukera izango dute, eta baita lehendabizikoa lortzeko aukera Etxekoloneak eta Ane Mendiburuk ere. Promozio mailan aldiz askoz garbiagoak dira gauzak, orain artean partida bakarra jokatu baitute, eta bertan Ibarrolak eta Bertizek garaipena lortu zutenez, puntu batekin dira Aizane eta Naia, punturik gabe Natale Aranburu eta Amaia Errastia, eta lehendabiziko partida dutenez, punturik gabe gaur hemen hariko diren Nagore Galeano Perez eta Oskoz Sotil bikoteak, baina ondo jakingo duzuen moduan, bikote hauek oraindik jokatu ez dutenez, hauetako batek gaur lortuko du txapelketako lehendabiziko puntua, hemen berako lehendabiziko partida hau irabazita. Sailkapenen errakuntza zuzenduta, agur dezadan gaurkoan komentario lanetan lagun izango dugun pilotaria, txapelketan ez zabiltza, baina pilota utzita behintzatez, Irantzu beste bertako bala da. Arratsaldeon Irantzu. Arratsaldeon, bai horixen gaur herritik bertan, plazerra da frontoia, hola ez, hainbertze jendekin ikustia, bai bi partida hauek herrian hartzia, eta eskartuko dugu hori posible egiten duten guztieri. Eta bueno, ikusiko dugu gaur pilotariak beren maila ematen duten, eta ja partido eder batzuekin gozatzen dugu. Lehendabiziko galdera, bertako azarela probesturik, nolako pilotalekua da, ez gara? Pilotaleku noblea da, ez? Bai frontiseko salida, lurreko salida ona duena, eta pilotan egiten uzten duena, beraz, bai teknikoki, bai kantxan posizionatzeko orduan, problemarik ematen ez duen oitakoa da. Orduan ikuste dut, gauza politak ikusteko modukoa. Atzokoa baino askoz ere hobea eta askoz ere nobleagoa, beraz, atzo soportakoak koxka ugari eta marka ugari baitzituen frontisean eta ezkerparetan. Eta tira, behintzat pilotalekuaren ezaugarriak zeintzuk diren galdetuta, promozio mailako partida honetan sartuko gara, jendaurreko aurkezpena egin aitzin. Gorriz hariko dira esan bezala Leire Oskoz 16 urteko Lanztarra eta Janire Sotil 15 urteko Beteluarra, eta urdinez jardungo dute haien kontra 18 urteko Nagore Galeano Antzuolarrak eta 16 urteko Santo Domingo dela Kalzadako Errioxako Alejandra Perezek. Nagore Galeano eta Alejandra Perez behin ere batera ibili gabeak dira pilotan, Santo Domingo dela Kalzadan jokatutakoak badira biak alabiak jaialdi berean, eta nonbait Errioxako klubek antolatutako partidetan eta jaialdietan askotan egon izan dira batera, baina kantxan gaur dute lehendabiziko aldia Galeanok eta Perezek bikote legez, eta hori ere behar bada igar dezakete.
elkar ezagutzarik ez baldin badago beti izaten delako lana pixka bat zailagoa. Bai, hori hasieran pixko bat komunikazio hori lantzeko lagunduko diez, hasierako tanto horietan elkarrekin solastiak. Eta bueno, nik uste pixkanaka partiduak pasala lortuko dutela, ez, elkarrekin oreka hori lortzia eta bikote moduan osatzia. Eta txapelketa luzea denez, apirilera arte txapelketa han eta hemen izango denez izango dute horretarako aukera, elkarrekiko komunikazioa eta konfidantza garatzeko aukera, eta beraz alde horretatik inolako arazorik ez dute izango, gaur behar bada bai lehendabiziko aldiz ariko direlako batera, baina txapelketak aurrera egina ala ikusiko dugu nola hobetzen joango diren elkarren arteko komunikazio kontu horiek. Lehendabizi aipatu ditugu lau pilotarien datuak, aipa ezagun partida hasi aurretik epaile lanetan A2 pilotaren ordezkarietako bat arituko dela, piloten hotzara eskuan duen Jose Aldaregia ariko da epaile beharretan hain zuzen ere, eta bere gidaritzapean jokatuko dira gaurko jaialdia osatuko duten bi partidak. Aipa dezagun, promozio txapelketa gaur 15 hilaren 16an hasizela Latasan, eta bertan Ibarrolak eta Bertizek 22 eta 8 irabazi zieten Natalde Aranbururi eta Amaia Arrastiari. Eta gaurkoa izango dela txapelketa horren, binakako A2 pilotaren binakako promozio mailako txapelketaren bigarren partida eta baita bigarren jardunaldia ere. Ondo berotuak dira hemen lehen partida honetan aritu behar duten lau pilotariak, gorriz esan bezala Leire Oskoz eta Janire Sotil, urdinez berriz Nagore Galeano eta Alejandra Perez. Jokorako pilotak probatu dituzte, beste sakeren bat egin gura duela adierazi dio Nagore Galeanok Jose Aldaregiari eta baimena eman dio Aldariak horretarako, eta tira, hauxe dute behin ere batera aritu gabeko bikoteek kantxan bertan ere jarri behar dutela, eta kantxatik bertatik, beroketarik bertatik hasi behar dutela elkarrezagutzen, eta horretarako beta izan dute oraintxe bertan jo dituzten pilotaka da apur hauekin Nagorek eta Alejandrak, eta aipatuko dugu hilabete batzuk eman dituela Nagorek berak kantxetatik kanpo entrenatzeko aukerari gabe, ikasketetako praktikak direla eta ezin izan baititu lana edo ikasketak eta pilota uztartu, eta beraz gaurkoan lehiak eta erritmo falta hori eta kantxean ez aritze hori akaso suma dezake Galeanok. Bai, suma dezake, ez, azkenean alik eta ordu gehien kantxan pasatzeak onura egiten du pilotari guztieri. Baina bueno, ikusiko dugu nola sartzen den partiduan, nire ustez lehenengo tanto hauek partidan sartzia, pilotaka da honak ematia, bai bi bikoteri ere lagunduko die, konfiantza eskuratzen. Eta bueno, pixkanaka kantxan sartu eta ia bere hobena ematen alduen. Eta lehen komentatzen ibili gara, eskupilota bereziki kantxan egotea eskatzen duen kirola dela, posturak, jarrerak eta norbere jokoaren ezaugarri propioak erraz galbaite dituzke pilotan kantxan bertan aritzen ez bada, eta hori dela eta lehendabiziko tantoetan partidan apurka ongi sartzen joateak mesede egingo dio Nagore Galeanori aspaldi zuriz jantzigabea delako, eta Nagoreri ez ezik baita beste hirurei ere. Eta tira, hau esan da, eta lehendabiziko partida honen atarikoak egin eta gero bete-betean partidan sartzeko unea iritsi zaigu guri ere. Leon Castilloa jaurti du airera Aldaregia epaileak, eta sakea okerrezpa naiz bikote gorriaren alde atera da, beraz gaurko jaialdiari hasiera emango dion pilotaka da, baldekoa baldin bada behintzat. Leire Oskoz nafarrak lanzarrak emango dio. Hemendik oso denbora tarte laburrera. Gainontzeko pilotak erretiratzen ari dira. Urdinek horriek atera behar duten pilota hori probatzea erabaki dute, eta horretarako ari dira partida hasi aurreko azken pilotaka dauek baliatzen. Eta behin
proba saioak eginda. Partidari hastapena emateko moduan izango da. Lanzko Leire Oskoz. Bere lehendabiziko pilotaka da horrekin, lehendabiziko sakearekin. Pasadio pilota. Alejandra Perezek, Leire Oskozi. Kantxan zehar pumpak pilotari eragin. Laster kalditxo nabiatu, pilotari pumpa eragin eta atera du. Lehendabiziko sakea jo du beraz, lehendabiziko pilotaka da Leire Oskozek, bigarrena ere bai. Nagorek pilota hori altxa. Oskozek bien tartera luze jokatu. Perezek zabalera, berriz ere bien tartera luze xamar Oskozek. Lanztarrak atzera. Herrioxarrak lauterditik, arazorik gabe. Toki berean jarri, lauterdian jarri. Sotilek ere luze-luze. Lautik, Alejandra. Lautik lauterdira, ezker paretara gerturatutako pilota. Sotilek jaso. Nagorek oraingoan atzera. Oskozek bizi jaitsi. Perezek gerria sartuta altxa eta berriz ere. Pilota. Oskozek jo. Txokoan dejada Arroxamarra, Alejandra abiatu da, bere burua lurrera bota eta jaso, beste dejada bat, hau ere Arroxamarra. Nagore iritsi da oraingo honetan, zabalean luze, abiatu da pilota hartara Perez, baina bazeraman abiadura, bazeraman zama pixka bat eta pilota jo badu ere, ez da zenbatzeko moduko pilotaka da izan, txapa gainera ez delako iritsi, lehendabiziko tantoa, Oskozen eta Sotilen alde irantzu. Bai, eta tanto polita ikusi dugu ez, lehenengo hau. Alejandra uste dut partidan oso ongi sartu dela, pilotaka da honak eman ditu, ezker paretara ongi sartu du pilota, Leire ere bikaina hasi da, eta bueno, kantxak urritzen ikusi dut Alejandra, eta bueno, segitzen badute martxa hontan, ba, partio polita ikusi dezakegula. Bigarren tantoa, oraintxe jarri du jokoan Leire Oskozek, sake baztertua, erantzunik gabe geratu dena, indarrean atera du, bigarren sake hau ere Leire Oskozek boste terdira eta ezker paretari itxatxirik zijoana Alejandrak bueltatzea ezin izan duena. Bai, sake zaila zen ez, ezker paretara ongi sartu du Leirek ederki luzatzen du pilota eta bueno, sakean hor min handi indezake. Hirugarren sakea erreskan Oskozek atera duena, hau jaso Alejandrak, airez, Oskoz, pilota jaisten saiatu da galeano, ederki ireki du Leire Oskozek eta abiatu bada ere, bigarren botean jo du pilota hori galeanok eta gainera ez da txapa gainera iritsi 3 eta huts, orain artean dena Oskoz egiten ari da eta 3 gainera egindakoak ditu. Bai, ederki sartu da partidan Leire ez, gainera usart, horre airez eta bai zabaltzen ere. Eta bueno, gauza horiek ederki egiten badakizki, beraz, hola segituzkero gauza politak ikusko dugu. Bere izaten ari da, laukotean onena eta tanto guztiak, orain arteko tanto guztiak erabaki dituena, gorrien aldera, akatsik ez baitu egin orain arte, Oskozek, ea zer nolako segida ematen dion partidari berriz ere, zabaldu egin du, pilota Oskozek eta hor ez da ongi jarri pilotara esango nuke Nagore galeano eta jasotzerik ez du izan, 4 eta huts. Bai, hori da, eskuan ez du pilota ongi sartu eta naiz eta posizio hon hartua zuen. Batzutan ba eskuan ongi sartziako beti txapapera joatea eragiten du. Baina bueno, ongi kokatua zegoen. Eta behar bada eragiten erasaten ariko da. Azken 4-5 hilabeteotan ez dela kantxan izan eta beraz ere ohiko joko maila hartzea kostako zaio pixka bat, berriz ere Leire pilota irekitzearen bitartez tantoa egiten saiatu da eta saiatu ez ezik ederki lortu du tantoa amaitzea gainera 5 eta huts eta jada pilota irekita 4. tantoa badu, Oskozek. Bai, hortxe jokaldia bikaina egin du ez. Primeran sartu da, ezkerrezko jokaldiak ederki ateratzen ari zaizkio. Eta, bueno, goza politak ikusten ari gara, Leiren partetik. Eta hau ere sake agitz baztertua, erantzunik gabe geratu dena, lehengoa baino laburragoa, baina lehen bezain pozoitxua, eta indarrean aterea hau ere, 6. beraz.
Oskozentzat eta Sotilentzat, sakez tanto bi bukatu ditu Leire Oskozek eta bere gainontzeko laurak luze irekita izan dira, zabalodera irekita izan dira. Hau ere sake gaiztoa, Alejandrak doi jaso, zabaldu Oskozek lehenbesteko doitasunarekin ez du asmatu ordea, eta berriz ere oraingoan Sotil urrundik pilota jaisten saiatu da, baina txapazpira joan zaio, 1-6. Bai, horixe ez, orain Nagore eta Alejandrak saiatu harko lukete pixko bat partidua gogortzen, pilotaka da onak eman eta pixko eta atzeratzen ez, lasaitasun gehiago emateko partidariz, Leire agitz erasokor hasi da, eta pixkote bere jokaera hori galditzeko. 1-6, bere lehendabiziko sakea atera du Galeanok, Airez erantzun dio sakeari Oskozek. Alejandrak eskatu eta atzeratu berriz ere Airez sartu da. Nafarra aurrelaria. Herriotxarrak zabaldu, kontrakantxatik Oskozek bildu, eta gaizto jarri. Perezek altxa. Oskozek berriz ere atzeratu. Kantxa erditik, libre, Perez. Irut erditik, gainera etorritzaio pilota hori. Sotili, Galeanok goi-goiko losar arte aprobetxatu nahian atzera. Oraingoan Alejandrak pilotak ibeleratu. Sotilek eraman. Perezek eskatu dio Galean hori eta erdialdera bideratu du jokoa. Atzera Oskozek txokoan dejada orain. Eta abaguneak ikusi orduko asmatzen hasi da partida honetan. Leire Oskoz oraingoan txokoan dejada egiteko aukera ezin haueki probestu du. Eta jokaldi horrek 7. eman die Oskozi eta Sotili. Bai, ederki asmatzen ari da Leire ez, eta markagailuan ikusten dugun zuloa, berak asmatutako hori esker da. Zindu gerran urdinek joko txarra egiten ari denik, baina hola jokalari bat horrela erasoen da bilenean, zaila da ez, erantzuna ematia. Eta orain artean gorriek lortu dituzten 8 tantoak berak erabakiak izan dira. Sakez azken hau, 3. Zabalera luze jota beste lau eta dejadaz ere bat amaitua badu. Gorriei 7. eman diena, hain justu ere. 8 eta markagailuan, hau ere sake gaiztoa eta ezker paretaren bazterrari itxatxia. Eta momentuz lauretan nagusi izaten ari da Leire Oskoz. Parte handiarekin gainera, aurkariei ez zer egiteko abagunerik utzi gabe gainera. 10. 15 jokoan, ezker paretara moztu Oskozek eta berriz ere txokoan aurkitu du dejada egiteko pagotxa. Eta ez dio aukerari ies egiten utzi. 9. naia da gorri zari direnentzat, 9 eta 1. Bai, erran duguna ez, primeran ari da Leire, tanto guztiak bukatzen. Eta orain bikote urdinak deskantxo eskatu dut, nik uste ongi eskatu ez. Ja, holako abia da hartu duenean bertze bikoteak pixkate erratxa hori moztea ongi etortzen da, deskansatu, ideak pixko bat berritu, ja nola buelta ematen altzaion egoerari, eta deskansu honen bueltan ze estrategiakin ateratzen diren. Jose Mari Galeano, Nagore eta Leire Galeanoren aita dute botillero urdinek, eta nik uste bereak eskatua izan dela etena ongi eskatua. Inondik inora taktikoa izan da, gorrien partziala mozteko tanto bat egitea lortu dute. Sotile galdutako pilota horrekin, baina hori besterik ez dute egin eta tanto bakarrarekin ezin daiteke partidarik irabaz, eta orain etenalditik bueltan zer nolako aldartearekin eta ze estrategiarekin etortzen diren berriz ere kantxara jokatzera Nagore eta Alejandra. Epaileak zutiarazteko agindua eman die lau pilotariei, berriz ere jokoari berrekiteko gertu dira Leire, Nagore, Janire eta Alejandra. Perezek pasadio pilota Oskozi eta badator Lanzarra saka ateratzera
Hiru terdian jagi atera eta luze jarri, bost terdira. Honetan ezker pareta lehen bezala ez du harrapatu, baina hau ere gaiztoa zen eta gainera abiadurarekin ateratako sakea da. Sakea izan da azken hau eta Alejandrak jasotzerik ez du izan, amarreta bat. Bai, hor, Alejandrak nik uste dute pilota atzeratu nahi zuela, ez, altura bilatu eta pilota alik eta atzeran jarri. Batzutan gertatzen da olakotan pilota bera joatea, ez, gorputza pixka bat gehiago makurtu. Baina, bueno, ikusten da ederki ateratzen ditula gaiak eta ja aurrengoarekin posible duen. Beroketa ariketetan Alejandra ikusi dugu, pilotalekuaren azken kuadroetan pilotari altuera eman nahian eta behar bada beroketa ariketetan egin nahi izan duena eta egiten ibili dena egin nahi izango zuen azken pilotaka da hartan ere, eta orain ikusi dugu atzera jokoa bideratu eta lautik sotilen akatsa behartu, horixe egin behar dute. Urdinek bereziki Alejandra pilotari altuera ematen abila dela ikusirik, hori behar dute. Nagore aukera duenean sartuta asmatzen saiatu beharra izango du seguruenik, Nagore Galeanok eta Alejandrak altuera emateko pilotetan, altuera eman beharko dio pilotari. Bai, pensatzen deskantsuan pixkat hori aipatu izanen dutela, ez? Leire saiesten saiatuko direla eta ikusirik horre ezkerpareta zeungi sartzen duten pilota hori bilatu. Markagailuan 2:10 emaitza daukagu. Beste 15 bat jokoan aspaldiko partez, Nagore Galeanok sakearekin abiatu duena. 5 denetik Sotilek altxa eta Nagoreri sartzeko ez dio aukerarik eman. Luze jarri du pilota. Oskozek bitik jaitsi, Alejandrak gaizto gainera eta jaitsitako pilota hartara abiatu bada ere jasotzerik ez du izan. Leire Oskozek 30. Bai, ederki probatu du Alejandrak hor mozten, ez? Pixko bat mugitzen, beraiek ere pilota, eta tanto ederra sartu du. Ja nirek atzetik ere ederki eusten du, beraz lanak izango dituzte, baina bueno, ikusiko dugu tanto hau jokatu duten bezala, tanto gehiago lortzen dut. Atzelariak oso segurua direla ikusten ari gara partidaren hasiera honetan eta oso gutxi galtzen dutenak. Beraz, atzelarien artean elkarra usteko borroka izango dute seguruenik. Janirek eta Alejandra gaurkoan pilota hori gorputzerantz bideratu dio Oskozek Perezi eta Herrioixarrak jasotzerik ez du izan gorputzaren gainaldera etorri baitzaio eta azkenean abiadura zeraman pilota hura ez da txapa gainera iritsi. Ez, horre, ezkerrekin txapapera joan zaio eta orain zulua geroz eta handiago izaten ari da, 11 eta 3koan daude. Eta bueno, tanto hauek nahiko importantiak izango dire, buelta eman alizateko eta zulo sobera ez izateko urdinentzako. 11 eta 3kotik 12 eta 3kora pasagara. Oskozek ateratako beste sake pozoitxu eta baztertu baten bitartez, 12 eta 3, baina artean tantorik gehienak berak egin ditu, zabalera luze jota lausak ez 5, dejadaz 2 eta moztuta beste bat, zenbaki handiak eta oso polita guztien ari zaizkigunak. Gaurko honetan hemen, beran Leire Oskoz. Beste zake bat, ezkerparetara itxatxira izan duena, ez du azkenean bete-betean ezkerparetan sartu, baina Alejandrari ezinezkoa gertatu zaio jasotzea, 13 eta 3, eta aldea gero eta zabalagoa, irantzu. Bai, hori da, ez, horre zulo handitzen ari da eta zaila izaten da ez, jokuan ez bakarrik psikologikoki ikustu zunean hainbertzeko zulua buelta ematea. Baina, bueno, importante izango zen orain tanto batzuk eustea, haien aldetik, eta tantoak luzatzea, ez, pixko bat Leire saiestuz. Tantoa bukatzen saiatu da hor Leire Oskoz, irekitzen hasi da, baina txapara aldegin dio pilotaka da horrek. 4 eta 13 eta berriz ere aspaldiko partez sakean Nagore Galeanorentzat. Bai, hori da hor, berriz Leire saiatu da, irekitzen, txapara joan zaio, ederki botaria zen. Eta hoxe, Nagore sakeakin, ezkerparetara pixko bat baztertu eta, bueno, falta egin du. Zaio eskuan sobera ongi sartu eta, bueno, marka hoioa handitzen segitzen du. Inoiz ez da, sakez falta egiteko une honik, baina are gutxiago abantaia
hain handia eta hain zabala denean 14-4 markagailuan, berriz ere Sakera Lanzko pilotaria etorri da, Leire Oskoz, Perezek jaso, Sotigi ezaio eskuan behar bezala pilota hori sartu, Galeano gatzera, Boleaz Leire Oskoz, Perezek jaitsi, Oskozek zabaldu, bere burua lurrera botata altxa, Nagore Galeanok eta berriz ere kantxaren erdingurura pilota moztu nahi izan du, eta hau ere etzaio ongi atera, Oskoztik. Ez, saiatu inda, baina horre txapapera joan zaio, Nagore ederki bilida defensan, bere burua botaz lurrera eta pilotari eusten ez, importantia da hori ere ez, defensa goera horiek ongi antzinera amatian, ez da erasoan igual lain erasoko horrez da bilen, baina defensa lan hori ongi ateratzea. Sake luzeago, eta eskuan hobeto sartua izan da, estekintze bat jokoan, 5 eta 14 markagailuan, Galeano sartuko da jokoan, zer nahi egiteko pilota dauka Zabalera, luze jarri berriz ere Galeano, kantxer dira, pilotari indarrik eman gabe lege zaharreko bipareta, Oskozek, Galeano iritsi eta atzean jarri gura izan du, airez sartu da Oskoz, kantxer dira, nola edo ala pilota hori, kentzearen Perez eta gero atzera, Sotilek bideratu duen pilota hartan, atzerak etorri berri izan du korrika eta ez din izan du jaso, Alejandra Perezek 15 eta 5, eta horrengoan ongi atzeratutako pilota, Janirerena. Bai, kantxa ederki kubritu du, atzelari lan egin du eta horre pilotaka atzera emanez tantua lortu, bikain horre Janire. 15 eta 5, markagailuan Sake ateratzera dator berriz ere. Leire Oskoz, haue baztertua eta zeharo gaiztotua, eraman Alejandra Perezek dejada arroxa marra, baina txoste egitearen poderioz ezin izan du jaso. Nagore Galeanok 16 eta 5 dejadaz ere. Hau badu 3. Leire Oskozek amaitu duena, oso zenbaki politak ari dauzten, zer nahi erako tantoak bukatzen ari baita. Bai, gaur Leire bikain dabil, ez? Aurrelari joko hori eginez, tantoak lortuz, pilota ederki sartzen zaio eskuan, pentsatzen duen horra egin eta ateratzen ari zaio, eta errako gaur, esko diferentziak markatzen ari dela. Beste Sake gaizto bat, hau ere, arraposturik gabe geratu da, 17 eta 5, eta zuloa gero eta zabalagoa, tartea gero eta txikiagoa, gero eta laburragoa 22ko, gorriek falta dutena, Sake 7. izan da. Oskozek aurkariei sartu berri dien azken hau, eta partida uste baino azkarrago puskatzen ari da. Jaba, osotara puskatu ezpadago beste Sake gaizto bat, ezkerparetari itxatxia, 6 Alejandra Perezek jasotzeko aukerarik izan ez duena, sarraski ari da egiten Sakearen bitartez bereziki Leire Oskoz. Bai, Sakeak hor primeran sartzen ari da, 6 inguruan ezkerparetara, zaila da hortikan pilota bueltan eramitia eta gainera indarrez dator. Eta bueno, geroz eta tanto gehiago sartu orduan eta zailago da ere atzelariontzat pilotoiek bueltatzea. Eta bueno, ikusiko dugu ja urrengoekin lortzen duen. Sakera Leire Oskoz, konfidantza osoz gaurko partida honetan markagailuan aurretik direla eta ongi jokatzen ari dela ikusirik. Perez, jaitsi, arroxamar, bertan zen Oskoz, pilota etzaio eskuan behar bezala sartu eta gainera gaizki jodu, azmuturrarekin jodu dela esango nuke. Eta azkenean arrazoi horiek guztiengatik, tantoa urdinen alde, 6 eta 18. Bai, bueno, ikusiko dugu orain, tanto atzuk egiteko tarte hauten urdinak, inoiz ez dago partida galdua, beti irautzen da, buelta unitzen marten aldute, baina egia da gaur gorriak nahiko nagusi ikusten ditugula, Perez eta Galeano pixka lortzen duten. Eta Sakearekin ere, konfiantza handiagoarekin ikusten dugu orain hasieran ez bezala Nagore Galeano eta hori ere behar dute. Euren ohiko jokoan konfiantza partida irauli ahal izateko, Sotilen pilotaka hori gaizki joa izan da eta ez da txapa gainera iristeko aukerarik izan.
7 eta 18, beste tanto bat egin dutena urdinek eta hause behar dute orain tanto sorta bat, markagailuan gertura dakizkien. Bai, pixko bat markagailuan urbildu eta bikote horriari ere du batzuk sortu ez, behintzat hor urbil daudela eta bueno, arriskoan ikustia pixka bat partidua, baina bueno, egia da zuloa agitzen handia dela. Atzera korrika etorri behar izan du, 6 ardiraino. Alejandrak ez du pilota bueltatzeko aukerarik izan, 19 eta 7 eta hau ere atzean indarrean joan da. 5 eta erdi 6 Bai, ikusten da Leiret toke handiakin dagoela, partidan ikaragarri ongi sartua, gauzak ongi eginez, eta erabaki onak hartuz ez, hor aurretikan jokaldi egin beharrean atzeratu, indarrez, eta bikote urdina biek aurrean aurkitu ditunez, jokaldi ona egin du. Sake baztertua jaso Alejandra Perezek, dejada Arroxa Marrazabalera, nagore abiatu eta pilota altxa. Sotilek atzera, baita Perezek ere, Mandio Herrio txarrak eta gainera baztertu, 5 erditik. Eskua sartzeko lekurik ere ez du izan. Janire Sotilek, berriz ere bikain atzeratua Alejandrak, hauxe bigarrena du atzean egina. Bai, paretara pegatu aion da pilotari, zaila da horre eskua sartzia. Eta, bueno, bide hortik tanto gehiago lortzen aldituzten. Nagore ere ederkiari da egiten bere lana. Eta, bueno, bien artean pixko bat hurbiltzea lortzen duten. Eta partida guztian zehar esango nuke Alejandra, pilotari altuera ematea izaten ari dela helburu, beroketa ariketetan ere lan hartan zentratuta ikusi dugu eta orain ere altuera pixka bat ematea lortzen duenean min egiteko gauza dela erakusten ari da. Tupust egin dute hor Sotilek eta Perezek eta azkenean ez du jasotzerik izan Herrioxarrak 20 eta 8, tantoa horrien alde berriz ere. Bai, horre pixkote zute ongi elkarru lertu ez, atzetikan oio egin du Alejandrak, baina igual ja pixko bat berandu zen, nagorek ere bere toki hartu zen, pilota hori eramaten saiatzeko. Eta bai, partida antzinera de baie, 20 eta 8 alde handiago, eta bueno, ikusiko dugu nola segitzen azken bi tantoek izan daitezkenak gorrientzat. Leire Oskozen beste sake bat, laburraterea baina pasa du. Hiruko arrastoa ez du bueltatu. Alejandra Perezek 9. tantoa Leire Oskozek sakez egina 21 eta 8 eta partida 22 eta 8 bukatuko balitz, berdinketa bikoitz bat genuke goialdean. Partida gaur 15 Latasan irabazituten Ibarrolaren eta Bertizen eta gaur irabaz lezaketen Oskozen eta Sotilen artean bi emaitzak, bi partidetako emaitzak 22 eta 8koak izan baitira, beste sake pozoitxu eta baztertu bat Leire Oskozek 10 tanto bukatu ditu sakez eta bere izan da. Eta bere izan da nagusi, partidan bere izan da nagusi. Bai, Leirek ikaragarrizko jokoa egin du hasieratik, ez? Ongi sartu da partiduan, tantuak amaitzen ausart, alegindu da hortan, eta bueno, diferentziak markatu ditu bai indarrez ere. Eta bueno, nik errango nuke, bai Nagore Alejandra ongi ikusi ditu dela, Alejandra ederke egin du bere lana, azkenean lan zaiak zituen horratzetikan. Eta bueno, pixkanakan ikuste bikote bezala ematen aldutela bere maila elkar hartuz. Eta aurrengo partidorako pixka bat gehiago egiten alduten. Eta partida honen datuak, partida honek utzi dizkigun estatistikak errepasatuko ditugu. Bigarren partidan bete-betean sartu aurretik, Nagorek egindakorik ez sakez falta bat. Alejandrak galdurik ez, egindakoak 3, atzera luze jota 2 eta moztuta beste bat. Leire Oskozek egin du gehien, sakez 10, atzera luze jota bat, moztuta bat, lejadaz beste 3. Eta Zabalera luze jota ere beste 4, 3 pilota galdurekin eta Sotilek galdutako pilota 2 eta atzera luze jotako beste bat. Partida 22 minutu eta 54 segundoko denboran amaitu da, luze
luzeago joango zela espero bagenuen ere jada beroketarik egiten ditugu bigarren partidan. Maila nagusiko partidan jokatuko duten 4 protagonistak eta guk tartetxo bat hartuko dugu. Baina aurretik partidaren kombinazioa zein den gogoraziz joango gara tartetxo hori hartzera. Gorri zariko dira Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozo eta urdinez Naroa Etxekoloneak eta Ane Mendiburuk egingo diete aurre. Partida hau laster hasiko da eta gu partida honen hastapenarekin batera itzuliko gara berriz ere. Komentario bustutik partida oso osorik hasi eta buka kontatzeko prest.
Bigarren partidan jendaurreko aurkezpena egitera datoz. Jera Iturriaga eta Oian Orbegozo batetik Gorriz. Eta Naroa Etxekolonea eta Ane Mendiburu Bertzerik Urdinez. Jose Aldaregia, dos pilotaren ordezkaria eta epaia erdian dutela jaurti du. Aldaregiak berak Leon Castilloa gora eta lehendabiziko sakea Urdinen alde erori da. Alegia, Naroa, Etxekoloneak izango du partidari hasiera emateko ardurua sakea behintzat kontatzeko moduko da. Bigarren puntuaren bila abiatuko dira gaur Iturriaga eta Orbegozo lehengo astean Zerainen txapelketan lehendabiziko puntua lortu baitzuten. Etxekolonea eta Mendiburu aldiz txapelketako lehendabiziko puntuaren bila kantxaratu dira gaurkoan Etxebarrin garaipenak ies egin baitzien Ruizte Infantaren eta Leire Galeanoren aurka hasi da txapelketa nagusiari dagokion 5. jardunaldiko partida. Etxekoloniak atzeratu eta ezkerparetara bildu nahi, atera egin da pilota hori eta Orbegozok jaso, Etxekoloniak berriz ere atzera, Orbegozok luze ibili du pilota, Mendiburuk ere bai, lauterditik Orbegozo, iruterditik Mendiburuk atzera, pilotari gerria sartuta, Orbegozok luze, Mendiburuk ere atzera, pilotari altuera emanez, bosteterditik Orbegozok atzera, ezkerrez, Mendiburu, Jera sartu da jokoan, atzera, luze, lauterditik eskumaz, Mendiburu, Jera berriro, pilota atzeran bidalita, Mendiburuk, altxa, Orbegozok jaitsi, Etxekoloneari sardadin eskatu dio Mendiburuk, Zubietarrak altxa, Uartearra boleaz saiatu da, baina ezin izan du pilota hori altxa, bat eta huts, lehendabiziko tantoa Gorri. Bai, bueno, aurreko partidan aipatu bezala ez, lehenengo tanto hauetan pilotaka da onak ematia partidan ongi sartze importante izaten da, da ikusi gu lau pilotariak ederki sartu direla partiduan,
eta horranek airez eramaten saiatu den hortan ez du eramatia lortu. Baina, ia hurrengo tantuak ere hola segitzen duten, ez? Pilotaka da onak emanez eta partiduan gorputza ongi berotu eta ongi sartuta. Lau pilotarien datuak errepasatuko ditugu partidan sartu aurretik, partidaren kontaketan bete-betean sartu aurretik, 36 urteko Leitzarra da, Jere Iturriaga, bere bikotekidea, baino bi urte zaharragoa, 38 urteko Oian Orbegozo Azpeitiarra, gazteagoak dira aurkari biak, 26 urteko Naroa Etxekolonea Zubietarra, eta 18 urte aurtengo maiatzean beteak Ane Mendiburu Uartearrak, laukotean gazteena denak, hain zuzen ere. Bigarren 15 jokoan, sar gaitezen esan bezala, tantoak ematen duen horretan, Jerak zabaldu eta iristeko denborarik ez dio eman Naroari. Txokotik zabalera ederki ireki du pilota hori, txokoan aldez aurretik aurkariei lanak zailduta, Jere Iturriagak. Bai, ederki muitu du pilota ez, txokoan bizi-bizi moztu du, eta horre zabalean eragin duen zuloakin ederki aprobetxatu du zabaltzen, arrastuaren hurbil-hurbilean, eta tanto polita lortu dierak. Sake gaiztoa, 6 laurdenetik Altxa Mendiburu berriz ere zabaldu, Etxekoloneak jaso, Orbegozo gatzera. Lauterditik Mendiburu kia pasatako pilota ekarri, meritua badu, txokora Iturriagak ikuste eskuan kateatu egintzaiola pilota hori Etxekoloneari eta jasotzerik izan ez duenez, hirugarrena gorrientzat. Bai, hor ezker paretatik pixkot atera zaio Naroari eta, dezu lortu igual gorputza ongi kokatzia, baina, ia, urdinak ere partiduan ongi sartzen diren. Atera du, bere laugarren sakea Jere Iturriagak, bosteterditik ezin bueltatu. Ane Mendiburuk, ez zuen ezer askorik sakeark, baina pilota ez du bongio eta beko koltsoira joan da zuzenean. Bai, hori eskuan ez du ongi sartu eta bera joan zaio zuzenean. Hanek atzetik ederki osten du pilota, ederki luzatzen du. Normalian esku gozoa dela erranen dugu eta, pixkanaka partidan sartzen da. Eta ez da sake eta pilota asko galtzen dituen horietakoa, baina gaurkoan bera kargatzen hasi dira. Aurkariak, hau ere sakea gaizto, ezker paritari hiltzaturik jarria Jere Iturriagak eta erantzunik gabe geratu da. Jeraren 5. sakea, 5 eta markagailuan 6. sakea atera du. Iturriagak Mendiburuk bueltatu eta gero ez du eskuan behar bezala sartu. Pilota hori Orbegozok eta ez da txapa gainera iritsi, 1 eta 5, tantoa urdinek egin dute. Gorrien 5 eta utxeko partziala, etenez. Bai, hori zen eta begirari nintzen pilota aldatuko zuten edo beste material batekin jokatu nahi izango zuten urdinak. Ustut horre pilota bueltatu egin du Jerak, baina ez deskanso eskatu dute. Pixkat igual abia dago eteteko asmotan. Eta lasaitasun pixkot hartu eta berriro partidua hasteko moduan dire urdinak, ia sakearekin paretan ongi ezkertu eta minitia lortzen duten, ja saketik hasita, eta pixka bat zuzenago jolastu. Tantoa bukatu bezain pronto epailearen saskira hurbildu dira eta zalantza egin dute pilota berriak antxaratu edo ez, eta esango nuke hau orain arte ibili gabea dela, larruari begira geratu zaio Mendiburu eta bai hau orain artean ikusi gabea kantxan ibili gabea izango da. Urdinek atera duten hause 1 eta 5, hause izango da gaurkoan Naroa Etxekoloneak aterako duen lehendabiziko sakea. Pausoka abiatu da sake ateratzera Zubietarra, erdi-erdiko atera zaio, 5etik luze, indarrean erantzun dio sakeari. Orbegozok ez du eskuan behar bezala gozatu. Mendiburuk Iturriagak atzera, 4tik ere luze jarri, ia 5era. Mendiburuk indarrean zabaldu, Orbegozok. Etxekoloneak altxa eta ezker paretarantz ekarri.
Iturriagak aukerako pilota du eta pilota eta jokoa atzerantz bideratzea erabaki du. Punpagoran pilota zaila ekarri du Mendiburuk. Aire saiatuko da oraingoan, hori ez da. Frontisera iritsi, 6-1 markagailuan, aurrekoa agitzaia zen Mendiburuk. Punpagoran jaso duena, oraingoak ere bazakarren karga eta zailtasuna eta hau ez da txapa gainen iritsi 6-1. Bai, ikusgarria da, zola Punpagoran jotzen duenean nola ekartzen duen frontiserainoanek. Haunitzetan egiten du hori eta ederki manejatzen du jokaldi hori. Baina azken hontan igual pausatzuk atzera egin eta botez jartzea ere konbeniko zaio. Pixkote tantu horiek gorri aldera ez erortzeko. Ja, pixkanaka sartzen diren. Sakeak ederto bueltatzen ditu, orain ikusi dugun moduan, berriz ere pilota atzean jarri, bost erditik Mendiburuk altxa. Orbegozok 3 erditik atzera. Lauta laurdenetik ezkerrez, eskua sartu eta atzeratu Mendiburuk eta hor pilotara esango nuke ez dela egoki jarri Oiana eta azken unean esku zaldatzea erabaki duen hartan joan zaiola txapazpira. 2-6 tontoa berriz ere urdinak egina izan da. Bai, horre Oianari pixka bat ere zaio pilota eta, bueno, bai Naroa eta Ane pixkanaka partiduan sartzen ari dire, eta ikusiko dugu ja saketikan Naroak ezkertzen asmatzen duen. 2-6 erdi-erdiko sakea indarrean, Orbegozok ekarri, Mendiburuk 3 atzera, herria sartuta, labur geratu zaio Orbegoz hori, baina moldatu da eramateko Mendiburuk atzera. Losa guztiak aprobetxatzeko intentzioarekin berriz ere, Nafar Gaztea sartu da jokoan eta pilota atzerantz bideratu 6-tik Orbegozok ekarri, 3 erditik Mendiburuk atzera. 4 erdira etorri behar izan du pilota jotzeko Orbegozok, Etxekoloneak zabaldu, deja da zabalera Iturriagak, Mendiburuk oraingoan indarrean bien tartera moztutako pilota hori jasotzerik ez du izan eta 7garrena dagoeneko horrientzat 7 eta bilerari da jokoa markatzen. Bai, era bikaina urki da horra antzinean, ez? Jokoan pilota bizi-bizi muitzen eta jokaldi horiekin tantoak bukatzen. Naroak ederki defenditzen du, defensa handia du, orain gontan ez da hietu, baina, bueno, ja, urrengotan lortzen duen. Doi eraman duzake hori Mendiburuk, bien tartera egin du eta azkenean espero baino atzeraxeago joan behar izan du pilota jasotzera Etxekoloneak eta kontrapausoan eta pilota begien bistatik galduta zailak izaten dira horiek jasotzen eta hau erantzunik gabe geratu da, moztuta egindako 3. tantoa izan da, horri 8garrena eman dien hau. 8 eta 2 markagailuan, sakea luze jarri eta Anek behar baino gehiago harrotu du, 9 eta 2. Bai, gorriak bikote oso sendoa osatzen dute, ez? Orduan beraien jokoari segi martzaile pixko bat tantoak luzatu, eta ja, partida pixko bat zuzenago egiten lortzen duten urdinak partiduan sartzeko eta partida gogortzeko beraieri ere ala komeni zaie. Sake gaiztoa, aurrekoa baino laburxeagoa, Anek eraman, Orbegozok 3 erditik, herria sartuta atzeratu. 5 eta 3 laurdenetik luze erantzun dio. Pilotaka da horri Mendiburuk, gozatu gabea. Orbegozok, berriz ere Oianak aukerako pilota izan dezake, airez Naroa gainean da. Zabaldu, Jerak, luze jokatu, kantxa erdirantz. Etxekoloneak sotamanoz, moztu du pilotaren egaldi Orbegozok. Iturriak moztu. Mendiburuk jaso, txokoan deja da, gozatu gabea Jerak, atzera, Ane Mendiburuk. Zabaldu, Orbegozok, Etxekoloneak ia kontra kantxatik bildu. Iturriak berriz ere pilota atzerantz astindu, ezkerrez eraman. Mendiburuk irekitzen saiatu da hor Jera, eta gero sobera ireki duena Naroa Etxekolonea izan da, 10 eta 2. Neurriak hartu ezin da dabil Naroa, aurreko bat ez du behar bezala gozatu eta hau ere sobera loratu du 10 eta 2. Momentuz
akatsak direla eta edo Jeraren joko larkor hori dela eta gorriak ari dira, markagailua nagusitzen. Bai, ala da, baina Naroak ederki mugitu du oraingoan pilota, ez? Nik uste dut bera ausartu behar dela horre joku hortan sartzen, berak ederki badaki ere pilota horiek mugitzen, eta pixkot gorrien sendotasun hori eusteko Anek atzean ongi eutsi behar dio pilotari eman, eta Naroak jokoan sartu behar du. Oraingontan ez zaio ateri, baina hortan segitu beharko luke. Eta bigarren aldiz, atxeden setera etortzea erabaki dute urdinek, naiz eta esertzerik ez duten erabaki. 10-2 nola edo ala moztu behar dute. Gorrien bolada ona, Naroak eta Anek sartzen ari da jokoan, eta aukera ikusten duenetan sartzearen aldeko autua egiten ari da Naroa, baina momentuz ez da aski Gorrien boladari amaia jartzeko. 11 eta 2 beste sake bat luze jarri duena, eta bigarrena du Anek goiko goltsoira bidalia. Bai, hor sasoiko dago indarra badu, arat goti botatzeko, baina kantxa frontis erdi hortara pixka bat apuntatuz bere jokoa egiten duen. Hau ere gaizto, baina jaso, sake arrunt gaiztoak jasotzen ari da, eta gero hor koskaren bat jo du pilotalekuan. Pilotalekuaren aurrealde hartan izango da koskaren bat, bertan jo eta bote desegoki egin dio pilotak Jerari, eta jasotzerik ez du izan 3-11, eta berriz ere pilota aldatu dute urdinek. Bai, haien pilotakin igual komodo ibiliko direlakoan, eta pixkote ikuste ditutela partioan sartzeko berotasun faltakin, pixkot izerdi hori lertzen duten, eta pilota abiada batean erabiltzen duten lauek ere. Sakera dator, Naroa Etxekolonea luze jarri, ezkerparetara arrimatu nahian, 5-4 denetik zabalera, erantzun dio sakeari, Orbegozok, Mendiburukatzera, lauterditik Orbegozok, kantxaren erdialdera, Mendiburuk, aurrealdean, jarri du jokoa, Jerak jaitsi, Etxekolonea galtxa, eta Orbegozok atzera gero. Baita Mendiburuk orain ere, ezkerparetara ekarria gainera, arazori gabe moldatu da, pilota altxatzeko, Oiana, berriz ere, atzeraka, bidali du pilota, Mendiburuk, orain ere bai, luze pilota, darabiltzelarik elkarra utzi nahian, atzelari biak, Oiana eta Ane, hain zuzen ere, Jera sartuko da berriz ere jokoan, luze jarri, eta lauterdiraino bostetik, altxa, Anek, Jerak zabaldu, abiatu da Naroa, eta pilota gaizto bildu, Oianak eraman, berriz ere jaitsi, Oianak ekarri hau ere, moztu, zirrizta jaso, Iturriagak hor preso geratu da. Aurkari bien artean, moztu oraingoan, Etxekoloneak eta gero txokoan oso dejada polita egin du Iturriagak, eta urdinena zen agintea une batean, baina azkenean Jera tantoa bukatzeko unea dela erabakitzen hasi denean, tanto ederki bukatu du, 12-3. Bai, hori da, urdinek ederki mugitu dute pilota, Naroa hortzen jokoan sartu da, ezkerpareta bilatuz, moztuz, ederki bili da, Ane defensan ere, baina, Jerak eraso egiteaz gain defensa ere ederra du, eta berak beti segi egiten du, eta, kusegu oraingoan azkenean berak bukatuta amaitu duela tantua. Berriz ere sakera, Jera Iturriaga, luze jarri, 5-erditik altxa, Ane Mendiburuk, berriz ere jaitsi nahi izan du, ez zaio nahi zuen moduan atera, Oianak jaso, Etxekoloneak aukera, zabalera, indarrean, eraman, Jerak, kantxar dira luze, sotamanoz, nola edo ala, kontrapausoan altxa, Orbegozok, Etxekoloneak atzera gero boleaz, azer nolako defentsa erakutsi duen, Orbegozok eta defentsa horrek eman die, tantoaren saria, Gorriei 13 eta 3 markagailuan. Bai, horre defentsan edarki bildire berriz ere Gorriak, biek ere sendo,
Eta tantuak gorrien alde erortzen ari dire, baina azkeneko tantutan urdinak pixka bat sartuago ikusten ditut, eta hortan segitu behar dute asmatzen duten tantuak haien aldera lortzen. 13-3ko emaitza erakusten digu markagailuak. Jera Iturriagaren eskuetan da pilota. Atera du sakea, pilotari punpa eragin ostean, bostetik. Arazori gabe jaso du, sake hori. Han Mendiburuk, berriz ere, uartearra sartu da jokoan. Pilota atzean albait luzen jarrita. Orbegozok eraman, Etxekoloneak atzeratu nahi izan du, ez nahi besteak aso. Eraman, Orbegozok luze jarri. Etxekoloneak eta gero Iturriagak atzera. Mendiburuk, altxa, Orbegozok jeitsi. Etxekoloneak atzeratu eta ezker paretara bildu gainera iruterditik. Atera egin du pilota hori. Orbegozok atzera bideratu du jokoa berriro. Mendiburuk eta hor dejada egiten saiatu da. Oso urrundik iruterditik. Orbegozok jostaria da aurreko kuadroetan sortzen den saltxa hori gustatzen zaio Oianari, baina hain urrundik botea izan denez dejada hori ez da txapa gainera iritsi. Bai, aukera duela bera ere aurreko joku hortan bukatzen saiatzen da. Ezakit, oraingoan bota duen edo botia hor pixka gelditu zaion eta horren ondorioz erori zaion txapapera. Naroak nolako sakiakin hasten duen. Egin duen keinuarengatik nahita botea dela esango nuke eta gero sakearekin erabat gaizki moldatu da hor Aroa Etxekolonea. Kanpora iban zaio sakea, ez da beraz zenbatzeko moduko pilotaka da izan. Galdutako bigarren hau Etxekolonearentzat, sakez egindako lehendabiziko falta Zubietarrarentzat, 14-4 markagailuan. Atera du sakea Orbegozok. Mendiburuk bueltatu berriz ere Iturriagak moztu. Etxekoloneak atzeratu. Lautik ezkerrez. Orbegozok ezker paretara bildu. Iturriagak ere atzera. Lauterditik Mendiburu. Iturriagak tejada arroxa marra. Etxekoloneak zabaldu. Bere burua lurrera bota Jaierak jaso. Berriz ere zabalera. Iritsi egin da Jaiera. Aroak aukerako pilota izan dezake. Asko gaiztotu zaio, baina nola edo ala ekarri. Oso dejada polita. Txokoan goxo. Oianak egin duena. Aipatu dugu. Duela minutu gutxi. Aurrean pizten den joko hori gustuko duela Oianak eta oraintxe utzi du horren proba bat egin duen dejada horren bitartez. Bai, horixen, dejada elegantia bota du, justo denak urdinak bertze espazio batzuk kubritzen ari ziren eta aukerako zuen. Tanto ederra ikusi dugu, pilotari guztiak ederke ditu dire, bai erasoan bai defentsan eta ikusten dugu Hierak ere defentsan lan handia egiten duela eta tantoa sartzea zaila dela, Narok bikain botaria zuelako zabalera pilotari. Eta hau sakez Hierari egindako hartuko diogu, airaz saiatu da Aneri pilota txarrak entzearen Naroa, baina ez du behar bezala asmatu. 16-4 markagailuan Iturriagak sakea oraingoan luze motz geratu zaio alere erreferarako. Mendibururi eta bueltatzerik ez du izan, 17-4 lehendabiziko partida azkar akitu dela esan badugu, hau ere azkar doa. Bai, gisa berian joaki da, ez? Gorriek nagusitasuna erakutsiz. Naiz eta jokoan, badiren momentu parekatuak, baina tanto guztiak gorri aldera erortzen dira eta egiarran ederki asmatzen ari dira jokutako fase guztietan. Beste ekintze bat jokoan, Iturriagak zabaldu, Etxekoloneak bildu eta gero Orbegozok pilota gibelean jarri, lauterditik luze. Mendiburuk, toki beretik ezker paretara itxeiteko pilota atera du. Orbegozok eta hor urrundik jaisten saiatu da. Pilota jaisten saiatu da Etxekolonea, baina ez du doitasunez egin jokaldi hori eta txaparen azpiko goltsoira joan zaio 18-4. Bai, eta nahiko genuke ikusi ez, pixkate joku gehiago hemen hurbildu dien pilota zale guztiak.
eta guk ere, eta urdinek dizdira pixka gehiago egiten alduten eta bere jokoa erakutsi. Beste ekintze bat jokoan, 18-4 markagailuan. Hor, pilota oso gaizto jarri du, moztuta, Orbegozok eta Etxekoloneari altxatzea. Ez dinezkoa gertatu zaio, 19-4, hirugarren ez etorri dira. Atxeden setera, deskantsua eskaturik. Etxekolonia eta Mendiburu, ea atxeden aldi honen ostean berriz ere dinamika positiboan sartzerik izaten duten eta gorriei joko bolada hon eta aberatxori mozteko aukerarik izaten duten. Bai, hor ikuste ditugu beraien artean solasean, ze aukera bilatzen aldituzten pixkote egoerari buelta emateko. Egerran 19-4 egoera zaila da, azkenean 19 gorrik 19 aurretik eramate dituzte, hori mentalki ere laguntza handia da, 22. hortara iristeko, eta urdinak nahiko urruti aurkitzen dire, baina txapelketa da eta hemen saiatu behar dute egoera guztieri buelta ematen, ez? Bai, aurrerago ere olako egoeretan aurkitzen aldire, eta bikote ezala sendotzeko ere balio izango du pixka bat honi buelta ematia. Martitzenean bederatzi tantoan geratu ziren, Ruiz de Infanteren eta Galeanoren aurka Etxebarrin, eta gaur ere tanto gehiagorik eginetzean dituzten lau horietan geratzeko arriskua badute. Etxekoloniak eta Mendiburuk sake gaiztoa, Iturriagak nola edo ala Mendiburuk jaso duena. Indarrean zirriza Iturriagak, Etxekoloniak altxa eta gero Orbegozok atzera, lauterditik behar bezala eskuan sartu gabe Mendiburuk. Bejada arroxa marra txokoan jerak, keinu ona, Oianak moztu, Naroari sardadin agintu dio Mendiburuk. Bejadak dira, bertan da Naroa, altxa eta atzera, airez, Oiana, Mendiburuk luze txokoan barrena sotamanoz, eten du pilota horren egaldia. Orbegozok txokoan Etxekoloneak iritsi eginda. Orbegozo, biterditik atzera. Zubietarrak. Mendiburuk irutik moztu. Irutarditik ezin altxa. Orbegozok hausi izan du, moztuta egindako lehendabiziko tantoa. Han Mendiburuk 5. orotara. Urdinez ari diren bi pilotarientzat 5 eta 19, eta orain berreskuratu beharra daukate konfiantza eta sakea hartzearekin batera, ea sentsazioak ere hobeak izaten hasten diren. Bai, hori da, ez aldutela tanto alik eta gehien pilatzen saiatu behar dire. Eta, pixka bat, egoerari buelta ematen dioten ez, gorriak oso senduak dira beraz, eta gaur ere alaxeari dira. Eta, faio gutxi egiten dituzte, goin bakar batzuk, baina gutxi regalatzen duen bikotia da, eta, urdinek lan egin beharko dute tanto bakotxa teitzeko. Sake gaiztoa jarri du, Etxekoloneak azken pilotaka da honetan, ezker paretari itxatxirik, eta sake hori pilotaka da hori erantzunik gabe geratu denez 6. egin dute. Naroak eta Anek badator berriz ere. Pausoka sake ateratzera. Zubietarra. Erantzuna zuzenean kanpora joan da. Pilota ez duelako behar bezala eskuan sartu. Orbegozok 7 eta 19. Eta pixkanaka tantoia txobateko egingo die. Naroari eta Aneri. Bai, hori da, ez pixka bat guain tanto batzuk lortzen dituzte, pixka bat hurbiltzen, horre ikuste halko dute aukera bat, ez? Partidu honen 22. hortara iristeko, baina, lan zailak dituzte, baina hortan segin behar dute. Berriz ere badator, mantxo sake ateratzera, Etxekolonea luze jarri, 5 erditik eraman Orbegozok. Mendiburuk eskatu eta bikain atzeratu, 4 denetik Orbegozok atzera. Mendiburuk atzean luze jarri, pilotari altuera emateko asmoarekin. Luze Etxekoloneak ere Zabalera bideratu du jokoa. Orbegozok, Zabaletik Zabalera pilota bidali, zerantzun dio jokoari. Mendiburuk, Etxekoloneak jaso, Iturriak zabaldu, iritsi eginda. Etxekolonea atzera, Orbegozok, altxa Mendiburuk, txokoan dejada
Bikainea Jera Iturriagaren azken hau, 27 doitasun handiz egindako jokaldia izan da Jeraren azken hau. Bai, elegantia dejada, ez? Horre txapan justu atera du eta defensa handi egin dute urdinak, tanto guzian zehar, baina, bueno, erranen dugu Jerak maixutasunez bota duela dejada hori, eta, bueno, zinezkoa zen ia hori eramatien. Eta partidaren irakurketa bikaina egiten ari da Jera, pilota nora eta noiz bota behar duen ez dinobeki asmatzen ari baita, eta haizea eta konfiantza pilotari batek alde dituela jokatzen duenean gauzak errazago bideratuak zaizkio, eta gaur horixe ikusten ari gara, nola lehen partidan Oskozen eta Sotinen alde, hala bigarren honetan Iturriagaren eta Orbegozoren mesedetan. Beste 15 bat dago jokoan, Mendiburu sartuko da eskumaz, atzera. Lautik Orbegozok luze, pilota ibiliz, ezker paretara itxatxitakoa izan denez gainera gaizto jarri, Mendiburu kaltsa, gero atzera atzera Iturriagak, Funpagoran jaso, Mendiburuk, txokoan Arroxamar, Iturriagak, Ormabikoa egiten alegindu da hor Orbegozo, baina txapazpira joan zaio, zuloa bazen, baina ez da jokaldi hori txaparen gainera iritsi. Bai, bueno, nahiko urrunetik bota du eta ez da iritsi gainera. Bueno, bazuen zulua, hortan saiatu da oiana, baina orain gontan etzaio ateri. Ia, hanek ere ederki irakurri du gorrien jokua, defensa ona egin du. Ia, paretatik hurbiltzegonean igual ez du aprobetxatu pilota kolpe hori, baina, bueno, hortzen da biltza defensan behintzat lan ona eginez. Irakurketa ona egiten ari dira bi urdinak eta defentsa lanetan askotan aritzea egokitzen ari zaie, askotan ari behar izan dute defentsa lanetan, erasora gutxitan pasa dira, baina eta erasora pasa ezean partidak irabaztea zaila da pilotan. Beste 15 da jokoan, markagailuan 8 eta 20. Gorriak aurretik ditugula. Aukerako pilota izan dezake hor Jerak, zer nahi egiteko gainera etorri zaio pilota eta ez du behar bezala jo. Etxekoloneak moztu eta Orbegozok luze atzean jarri, lauterditik Mendiburuk eraman, Iturriagak luze moztu, Mendiburuk luze atzeratu, Iturriagak ere jaitsi, zabaldu etxekoloneak, iritsi eginda eta dejada egin gainera Jerak, altxa egindu pilota hori etxekoloneak eta zabalean luze jarri duen hartara, ez da iritsian Mendiburu, alegina eginagatik ere, 21 eta 8 nagusi dira urdinak jokoan eta markagailuan. Bai, hori da, defensa lan ikaragarri egin dute, Naroarak ikusi dugu nola eraman duen pilota hori. Han ere gero, bigarren aukera hortan saiatu da, baina bueno, Jerak primeran ikusi du zuluan ontzegoen, lehenbiziko dejada zurbildu eta gero zabalean luze botarik. Eta bueno, horre dinamika horrek segitzen du pixkotez, gorrien nagusitasun hortan urdinak lan ona eginez defensan, baina igual atakera edo erasora pasatzeko hastia handirik gabe. Eta bueno, sendotasun hori markagailuan ere hala ikusten da. 21 eta 8 markagailuan, 3. aldiz atxeden setera etortzea deliberatu dute Naroak eta Hanek gorrien bolada onari amaiera eman nahian, baina ez dakitnik lortu beharrote duten gaur, maila hobea ematen ari dira, hasieran eman dutenarekin arkatuta, baina defentsalan gehiago egin behar izaten ari dira, erasora gutxitan pasa dira eta orain arte, eta ala aipatu dugun bezala ez talan samurra pilotan partidak irabaztea. Bere azken sake atera du Iturriagak, ongi erantzun dio eta luze jarrita gainera pilota hori. Han Mendiburu sakeari, bostetik oraingoan Nuartearra, luze jarri. Orbegozok ez du gozatu, etxekoloneak kantxar dira. Iturriagak azker paretarantz bideratu nahi jokoa, makurtuta altxa eta pixka bat zabaleratu. Hanek indarrean jaitsi du pilota hori Jerak eta
Bala hori harrapatzea ezinezkoa zen 22-8 txapelketako bigarren puntua lortu dute beraz. Jerak eta Oianak eta punturik bat ere gabe jarraituko dute oraingoz. Etxekoloneak eta Mendiburuk nagusi izan dira jokoz eta oroz, gaurkoan Iturriaga eta Orbegozo Irantzo. Bai, lana primerain egin dute, ez? Horre erasoan iera bikaina aritu da, ez? Tantoak bukatzen, pilota bizi mugitzen, Oianak ere atzetikan lan ederra egin du. Utsu gutxi batzuk egin dituzte eta sendotasun hori erakutsi dute. Urdinak ere, hasieran igual ez dire hain ongi sartu, gero hor partida erdialdean hobeki egon dire, baina saiatuta ere tanto gehienak gorrien alde hori dire, eta partida polita ikusi dugu, baina gorriak oso sendo eta merezita partida birauzi dute. Emanaldiari amaiera eman aurretik partida nagusi honetan jokatu duten lau protagonista harrapatzeko moduan izango gara. Txapeldunak gerturatuko ditugu orain atxeden setetik elkarrizketa postu honetara. Hementxe dauzkagu gaurko partidan nagusi izan diren Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozo. Jera 22-8 partida azkar joan da, ordu erdi besterik ez. Ongi irakurri duzu partida, zeu erasoan askotan ikusi zaitugu, nagusi izan zara kantxan eta era guztietako tantoak bukatu dituzu. Bai, nik uste nahiko eroso ez, eskun esan oso ongi sartzen zitzaien pelota, izaten dieunek osakaitzi biltzen zana, baina kasu honetan oso ongi sentitzen itzen, eskun biziatatzen zitzaien, eta nik uste zuloa irikitzen nula ez, indarrakin sentitzen itzen, indartxu, eta mine indioala ez, azkarri bilidula pelota eta hasiera hortan tartea handi hartuta gero nahiko errexi joanga. Pilotarik ez duzu galdu, denak egindakoak? Bai, izan di ere hor behartu nahuena Zabalen defensa, baina nik uste ongi moldatu gala, eta gure aldetik partidu kompletoa ez. Eta zenbait unetan defentsan egotetik erasora pasatzera igarro zarete, tantoa ondo irakurtzen ibili zareten seinale? Bai, ni defentsan saiatzen ez ongi iritsi ezke behintzat beste bihurri hartzen, azkenen bestela uzten badiozo ondoren tanto egiten dizulako ez, eta hortan nahiko ongi bili naizela esango nuke eta orokorren gure partidukin pozik. Sak ez diru tanto, dejadaz eta Zabalera bina, moztuta lau eta atzera tanto bat zenbaki politak dira horiek era. Bai, nik uste baietz ez, batez enik esango nuke saketik igual zuzenen sakeik igual hainbeste ez zitotela sartu, baina mine indiotela ez, bigarren pelotaka da oso hurbil gelditzen zitzaiden, eta gero erramaterako laba errexagoa da ez. Oiana, zuri dagokizunez lan ona egin duzu, defentsa lanean eta pilota astintzen askotan ikusi zaitugu, eta jostaria ere bazarela badakigu, eta tantoa biparetaz eta dejadarekin birritan bukatzen saiatu zara, behin lortu duzu helburua. Aurretik markadorien zaudenen, konfiantza gehiago mateizu olako jokaldi egiteko. Eta, saiatu geha behintzet hortan da batzuk ondo atede, beste batzuk ez, baina, partidu ondo atazio. Markagaioan aurretik izateak ere ematen du horretarako lizentzia? Bai, hori da, aldiek intzaudenen beti lasaio jokatzu eta beti konfiantza gehiago mateizu hortako, eta, hori alde ukiduko hor. Hane Mendiburu kargatzea izan da zuen helburuan aroa ahalik eta gutxien sartze din eta nik uste lortu duzuela askotan ibili baituzue pilota atzean eta lan zaiak jarri dizkiozuelako Aneri. Bai, bizi biltzen ginen pilota eta nik uste, badaki ere, hor gustatzen zaitela ez, salsan ibiltzea jokaldikitea eta asko aurreatzen zen ane, eta hori aprobetxatuz pixkoat eman da kasi buruz gain pasatzen nion eta nik uste asmatu dula ez. Gaur 8 lortu zenuten lehendabiziko puntua, gaur lortu duzue bigarrena, txapelketari hasiera polita eman diozue, eta jada datorrera astean Lizartzan jokatuko duzuen hartan pentsatzen? Bai, hori da ez, bi puntu lortzea bi partidutik, guretzat oso positiboa da, gero, naizta partidu asko egon bukaeran denan beharra izanen da, eta gero, Lizartzakoa beste kontu bat izango da, aste hau entrenatzeko aprobetxatu eta zeateatzen den. Eta beraxa gaurkoan oso positiboa, 8 tantoan utzi baitituzu aurkariak. Bai, oire gero kontun hartzeko izango da, seguro empate asko nendiela puntutan, bakarrik lau sailkatzen die eta beraxak zer ikusi eukiko dola eta gure alde erori dagoen gontan eta eskertzen da. Ederki baneskak, eskerrik asko gaurkoan, galde jerantzute harren eta gozatu garaipenaz. Zuri unai. Hauexek Jeraren eta Oianaren hitzak eta segidan honantz gerturatu behar ditugu Naroa eta Ane.
Hementxe ditugu Naroa eta Ane lehengoan partida irabazterik etzen duten izan eta gaur ere ez. Ez, hori da ez, aurrekun bedetzi ateri eta gutxi ditzen zigun, eta gaur gainikan bedetzirar ez gara haietu eta zintzan dugu ez. Une askotan defentsa lanean ibili behar izan duzu eta la partidak irabaztea oso da zaila. Bai, bueno, nik egia esan zenei zentetore partidua nola joan denez. Ongi berotuata nintzen, minon, ez dakit, guain beruan, dituz, ez dakit, partidua joan da, askorikan entetu gabe, sartu gabe, eta bai, gehien bat defentsa nahitu behar zan gara bai. Zugan ohikoa ez zen sakez falta bat egin duzu gainera pilota eskuan ez baituzu behar bezala sartu, horrek ere eragingo zuen behar bada, konfiantza galeran. Bai, hori da ez, lehenago nahiko lan, hori tantu katetzeko, eta gainera sakia eskuan eta hola galtzera, eta manera hortan, pues, oraindikan egia esan ukerrago bai. Une askotan desaktibatuta, utzi zaituzte jokotik, Naroa. Bai, san dena ez, berez ilusukin eta gogukin hori, torriak ginen partido ontara, baina hasieratik ez dakito deskolokatua eta deskonektatua eta ezin ginain eta ezin deus ezin. Eta Ane Naroa desaktibatuta utzita, lan gehiena eta lanik zaiena zuri jarri dizute, pilota asko eramaten ibili zara, eta zenbait unetan agintzera ere pasatzea lortu duzue, erasora pasata ere, ezin tantorik lortu, gero defentsatik erasora azkar pasa direlako aurkariak. Bai ez, igual hasieratik konfiantza gabe eta hasi naiz, eta hori esan zuen bezala, igual batzutan bai, defentsa lanetatik gu atakatzera pasatu gara, baina ez dugu lortu hortan hori egitea. Pilota zenbaitetan gehiagitxo hartu duzu, bi joan zaizkizu goiko koltsoira. Bai ez, ja konfiantza gutxikin hasita, sakean, sake horiek asko kostatzut eramatea eta igual koltsorera botatut. Moztuta ere tanto polit bat utzi duzu baina. Bai, bueno, moztu baina igual eskapada, baina bai, tanto guzti badi dute. Beraz, suertez egindako izan da hori. Bai. Bitik punturik gabe, hurrengo partidan pentsatzen hasiak izango zaretela uste dut, ezta? Bueno, hendik ez duan hastia ere ez hurrengora pentsatzeko, baina bai. Ja, bihartik hasita hasi beharko gara prestatzen hurrengo partidura. Eba, puntuak etortzen zaizizuen, eskerrik asko neskak eta altxa burua. Bale, ba. Hauexek beraz, lau protagonisten hitzak, bi irabazleen eta bi galtzaien hitzak, eta hauexek aipatuta emankizunari bukaera eman aurretik, gogora dezagun, txapelketa nagusiaren 6. jardunaldi hartuko duen partida datorren astean jokatuko dela Lizartzan, igandearekin urtarrilaren 7 izango da. Partida hori eguerdiko 12etatik aurrera Lizartzako Aztinondo pilotalekuan, eta maila nagusiko partida bakarra izango da jaialdi hartan. Bertan, Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak, Jera Iturriagaren eta Oiana Orbegozoren kontra jokatuko dute. Gu bertan izatea espero dugu eta zubek hor bazinate, poz galanta hartuko genuke. Ondo baderitzozue beraz, ordurako hitzordua finkatuta utzirik, honetan utziko dugu gaurko emanaldia. Besterik ez, beratik, izan ongi eta hurren arte, arratsaldeon.